Iritsi gara, Bizkaia zubia, sekulakoa. Bai, tira. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki? Uneskorren zerrendan dago. Bai, Ikusi kable hoiek guztiak. Ze altuera, ze diseinu. Eizu? Zer gertatzen zaizu? Hori alda lanerako fundamentua? Barkatu, Olaia. Beio, ondo zaude? Ba ez. Apur bat triste nago. Zer gertatzen da? Lanagatik da? Bai. Ez zaude gustura nirekin? Nola, ba? Lankide bikaina zara. Eta orduan? Zer gertatzen da? Ez dakit, Olaia. Hementxe ari gara. Lanean, jotazu. Erreportaje mordoa grabatu dugu. Eta gero zer? Eta gero, zer? Ez dugu ez zer jasotzen bueltan. Soldata altuagoa nahi duzu? Ez da hori. Jendearen errekonozimendua nahi dut. Gure ikusleak. Pozik daude. Gustatzen zaie gure lana. Bai, ez da? Gusten, ez dakigu. Eta motivazioa falta zait. Dakit, zer esan? Kaixo, telebistakoak zaret ez da? Bai, Ene peio. Hau da, hau ilusioa. Beti ikusten ditut zuen erreportajeak. Asko gustatzen zaizkit. mil esker. Hau Olaia da, kameraria. Aupa, Olaia. Zorionak, hori da hori talentua. Eskerrik asko. Aizu, barkatu, Olaia. Aterako didazu argazki bat peiorekin? Nola ez? Ea irribarretxo bat. Hortxe argazkia. Aizue, benetan, mila esker. Eta segi horrela ze, mesedez. Agur bikote! Hau da poza, hau. Agur, bai! Mil esker. Ze, hobeto zaude orain? Egia esan, bai. Hasiko gara lanean. Bai horixe.